Ertzaintzak Getxoko udala erregistratu du asteazken honetan 61 jauregiaren eraisketaren harira. 2024ko abuztuan bota zuten babesturiko eraikina bertan luxuzko apartamenduak eraikitzeko. Proiektu aurrera eraman zuen kooperatibako kide dira Inaxu Uriarte eta Irantzu Uriarte herriko EAJko zinegotzi direnak. Hori dela eta ipini zuen salaketa EH Bilduk. Orain, horren ostean irekitako ikerketa dela eta erregistratu dute udala eta eguerdian dokumentuz beteriko 3 kaxa atera ditu Euskal Poliziak, naizek argitaratutakoaren arabera. Ostegun honetan deklaratuko dute Getxoko udaleko hainbat langilek auzitegietan prozesu judizial honetan. Aroztegiko proiektuaren aurka protesta egineko herritarrak ez dira talde kriminaleko kide. Halaxe berretsi du Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak proiektuaren enpresak lehenengo ebazpenaren aurkako helegitea aurkeztu ostean. 2025ko maiatzean epaitu zituzten Baztango 7 bizilagun Aroztegiko proiektuko obrak geldiarazteagatik eta indarkeria delituagatik. Irailean argitaratutako epailean isunak ordaintzera behartu bai, baina kartzela zigorrik ez zieten ezarri. Epaitegiaren esanetan ez zuten frogatu talde kriminal zirenik. Lehen ebazpena berretxita beraz, auziperatuek 5.850 eta 9.000 euro tarteko zigor ekonomikoak ordaindu beharko dituzte. Hego Euskal Herriko osasun sistema publikoetako medikuentzat greba eta mobilizazio eguna izan da gaurkoa. Espainiako gobernua osasun langile guztien estatutua negoziatzen ari da eta medikuek estatutu edo baldintza propioak eskatzen dituzte eta hori da greba egiteko arrazoia. Manifestazioa egin dute goizean Goiz Donostia ospitalean eta elkarretaratzea 11etan Gurutzetako ospitaleko atarian. Arratsaldeko 7etan, Iruñeko Gaztelu plazatik Nafarroako jauregira ere manifestazioa egin dute, medikurik gabe ez dago medikuntzarik lelopean. Bihar ere greba eguna dute Hego Euskal Herriko medikuek. Gabon guztioi eta ongietorri urtarrilaren 14ko albistegira. Ostiral honetan, Eusko Jaurlaritza eta Espainiako gobernua elkartzekoak dira transferentziak gauzatzeko batzordean, nahiz eta bilera kolokan dagoen oraindik. Jaurlaritzak adierazi du ez dagoela ados Madrilek egindako azken proposamenekin. Ostiral honetan biltzekoak dira Eusko Jaurlaritza eta Espainiako gobernua transferentziak gauzatzeko batzordean. Hala ere badirudi bilera kolokan dagoela orain. Maria Ubarretxena Jaurlaritzako bozeramaile eta autogobernu sailburuak azaldu duenez, momentuz asteazkena izanik, Jaurlaritza ez dago prest bilerara aurkezteko. Ez baitago ados Madrilek egindako zenbait proposamenekin. Antza, hoiek ez dira aurreko urteko uztaileko itun instituzionalean sinatu zituztenak. Hau ez da kontu berria, zehazki 2025ko abenduan hasi ziren eskumenak eskualdatzeko lehenengo desadostasunak. Madrilek kudeatzen dituen 5 eskumen Eusko Jaurlaritzaren esku uztea dute helburu, baina oztopo tekniko, administratibo eta ekonomiko nabarmenak eman dira negoziaketetan. Ondorioz batzordea atzeratu baino ez da egin. Tarte horretan, Ubarretxenak behin baino gehiagotan adierazi du Jaurlaritzak akordiorako borondate handia erakutsi duela, eta prozesua aurrera eramateko behar diren ordu guztiak emateko prest dagoela. Gauzak horrela Espainiako gobernuari borondate politikoa eta adostutakoa betetzeko eskatu dio. Ubarretxenak atzerapen hauen erantzukizuna Espainiako gobernuari egotzi dio. Imanol Pradales lehendakariak Gabonetan emandako adierazpenetan ohartarazi zuen pazientzia agortzen ari zaiela eta Ibone Bengoetxea lehendakari ordeak azaldu zuen Espainiako gobernuak adostutako konpromisoak betetzeko lan egiteko modua ez dela serioa. Ildo horretan EAJak ere hitza hartu du eta argi adierazi du eskumenak gauzatzen ez badira ez direla besoak gurutzatuta geratuko. Izan ere jeltzaleek eta PSOEk sinatutako akordioaren arabera 2025 amaitu baino lehen eskumenek Eusko Jaurlaritzaren gain egon beharko lukete, baina gaur-gaurkoz hori ez da gertatu. Eneko Andueza PSEko idazkari nagusiak berriz ez du kezkatzeko arrazoirik ikusten. Bere ustez, Madril lanean dabil ostiralean akordioa itxi ahal izateko.
Printzipioz ostiralean eskumenen transferentzia onartzen badute, 1979ko estatutuak jasotzen dituen guztiak Jaurlaritzaren esku egongo dira. Baina zeintzuk dira 5 eskumen horiek? Bada, itsas salbamendua, Barakaldoko makineria zentroa, langabeziari lotutako prestazioak, kotizazio gabeko pentsioen kudeaketa eta eskola segurua. Hauek transferituz gero aldaketa nabarmenena kudeaketa Euskal Autonomia Erkidegotik bertatik egitea izango litzateke. Eta beraz, arreta azkarragoa, hurbilagoa eta bi hizkuntza ofizialetan eskaintzea. Hala ere, Jaurlaritzak ez ditu hoietan guztietan arazoak ikusten. Batzuetan baizik. Esaterako langabeziari lotutako prestazioetan eta gizarte segurantzan ere kezka agertu dute. Izan ere, gaur egun langabezia prestazioak Espainiako estatuko SEPek kudeatzen ditu, eta Jaurlaritzaren eskaria Lanbidek ardura hori bere gain hartzea da. Bestalde, gizarte segurantzak ere eztabaida piztu du. Diru kopuru handiak mugitzen baititu, eta pentsioak, bajak eta kotizazioak kudeatzen ditu. Nafarroako gobernuak 52.000 euroko isuna jarri dio Altsasuko udalari herriko gaztetxean egindako 7 kontzertu direla eta. Isuna Guardia Zibilak aurkeztutako 7 salaketetan oinarritzen da eta 6.000 eurokoa da kontzertu bakoitzeko. Nafarroako gobernuak 52.000 euroko isuna jarri dio Altsasuko udalari herriko gaztetxean egindako 7 kontzertu direla medio. Isuna Guardia Zibilak aurkeztutako 7 salaketetan oinarritzen da eta 6.000 eurokoa da kontzertu bakoitzeko. Nafarroako gobernuko barne zuzendaritza nagusiak abiatu du zigor prozedura, 2024ko martxotik 2025ko iraila bitartean egindako ekitaldiengatik. Gaztetxea 1980an okupatu zuten, baina eraikina udalaren jabetzakoa da. Salaketen harira Altsasuko Gazte Asanbladak salatu du Guardia Zibila udala bitartekari gisa erabiltzen ari dela gaztetxea erasotzeko. Asanbladaren esanetan, ez da lehenengo aldia gaztetxearen aurkako presioa jasaten dutena. Isunak tramitatu eta aurkezteko helegiteak baztertu izanagatik Nafarroako gobernuaren jarrera ere kritikatu dute. Gazte asanbladaren ustez, arazoa ez dira kontzertuak, Altsasun, gaztetxe eta asanblada bat izatea baizik. Azkenik, gertatutako Euskal Herrian gaztetxeen aurka gauzatzen ari diren estrategia zabalago baten barruan kokatu dute, eta adierazi dute gazte langileentzako espazioak defendatzen jarraitzeko okupazioaren aldeko apustuari eutsiko diotela. Sagardo berriaren eguna ospatu dute gaurkoan Astigarragan. Bertan izan da gure berri emaile Udane Arbeo. 33. Sagardo berriaren eguna ospatu dute Astigarragan, aurtengo gonbidatua Euskal Pilota selekzioa izan da eta denek batera gure sagardo berria oiukatuta hasiera eman diote sagardotegien denboraldi berriari. Oso goxoa dagoela esan dute eta denek ardura jokatuz gustora dastatuko dutela eta denek batera bazkaltzeko aukera izan dute jarraian. Goizean baina aldez aurretik aurtengo sagardoaren zenbait datu eman dituzte Herribera kulturgunean eta jarraian selekzioak berak, selekzioko zenbait ordezkarik errezil sagarra barietateko sagarrondoa landatu dute. Holako egun berezi baten selekzioaz gogoratzie oso berezitxe, lanak urte askotako lana da eta sagardu modun, hemengoa, herrikue eta gauza asko dugu guzenak komunian. Gure sagardo berria! Baionan, Frantziar estatuko dermatosi nodularraren aurkako txertaketa masiboa salatzeko, laborariek libre kolektiboa sortu dute. Txertoaren segurtasuna eta eraginkortasuna zalantzan jarri dituzte eta dosia hartu ala ez erabakitzeko askatasuna izan beharko luketela aldarrikatu dute. Baionan, Frantziako dermatosi nodularraren aurkako txertaketa masiboa salatzeko kolektiboa sortu da. Ipar Euskal Herriko eta Okzitaniako 60 bat laborarik osatzen dute eta txertoaren segurtasuna eta eraginkortasuna zalantzan jarri dituzte. Haien ustez, honek hainbat ondorio izan ditzake eta dosia hartu ala ez erabakitzeko askatasuna izan beharko luketela aldarrikatu dute. Behien dermatosi nodular kutsakorraren aurrean,
Frantziako gobernuak ezarritako neurriek behi talde osoa, kutsatuak zein osasuntsuak, hiltzeko agindua ekarri zuten. Orain arte, laborariek hainbat mobilizazio egin dituzte hilketa masibo horren aurka, eta horren ondorioz, Ipar Euskal Herrian abereen txertaketa abiatu zuten immunitate kolektiboa lortzeko helburuarekin. Hala ere, kolektiboak salatu du txertaketa egin arren, behien hilketak ez direla gelditu eta oraindik ere sano dauden abereak hiltzen dituztela. Kopurik ezagute ematen, esplikazio hilkez, txertoaren kalitateaz duda asko baditugu, eta arazoak ere agertu dire frogak baditugu. Beraz guk, azle izaitean oinarrituta, unitatea, behien osasuna eta horiek zaintzen ditugu. Guk konsideratzen dugu, txertaketa hori dugula erabaki behar, bai, ala ez, beharrezko autonu. Horregatik, honen eraginkortasuna zalantzan jartzen dute, baita haren segurtasuna ere, ondoren hainbat albo ondorio antzeman dituztela nabarmenduz. Gainera, behi batzuk dosia jaso ondoren segurtasun eperik zehaztu eta inolako protokolorik gabe elikadura zirkuitoan sartu direla adierazi dute, eta horregatik ziurtagiri bat eskatu diote Frantziako gobernuari hau segurua dela eta haragian ondoriorik ez duela bermatzeko. Kolektiboak sindikatu desberdinetako kideak biltzen ditu. Batzuek adierazi dute beren behiak pertsonei eragin diezaieketen gaixotasunen aurka txertatzen dituztela ezarritako protokolak jarraituz, baina dermatosi nodularrak ez du pertsonengan eraginik. Azaldu dutenez, hilketa masiboak gelditzeko onartu zuten txertaketa, baina orain laborariak Frantziako administrazioaren presiopean daude. Leioako herriak 5 urte bete ditu. 1000 urte erdia ospatzeko programa opara aurkeztu du udalak datozen hilabetetarako. Leioako herriak 5 urte betetzen dituelarik, apirilera arteko jarduera programa zabala aurkeztu du. 15 herri jarduera egingo dituzte eta herritar guztiek parte hartzeko aukera izango dute. Udalerriko hainbat elkarteen laguntzarekin burutuko dute hau, eta feminismoa, gastronomia, dantza, musika eta historia barne izango ditu plangintzak. Astelehen honetan, hilak 12 udalak eginiko aurkezpenean, Leioa herriko 1000 urte erdiko historiaren ospakizunak 2027ko lehen hiruhilekora arte iraungo duela adierazi du Iban Rodriguez Etxebarria herriko alkateak. Ospakizun ekitaldia 2026 osoan zehar egingo da, baita 2027ko lehen zatian ere. Harekin batera, Jan Txoko, irakatsi elkarteko lehendakariordeak, Maite Iglesias, gure ohiturak elkarteko presidenteak eta Ana Céspedes, Andrak elkartekoak ere parte hartu dute. Leioako alkateak azpimarratu du elkarteen arteko lankidetza funtsezkoa izan dela 5. urteurreneko programa aurrera eramateko. Bestalde, Rodriguez Etxebarriak aurreikusitako jardueren balorazio positiboa egin du. Herri anitza, aktiboa, konprometitua eta erabat komunitarioa islatzen dutela adieraziz. Uste dut oso ondo isladatzen dabela zer garen. Herri anitza, aktiboa, konprometitua eta erabat komunitarioa. Urtarrilean, historiak eta gastronomiak hartuko dute protagonismoa, Leioako begiradak erakusketarekin eta Leioako zaporeak ekimenarekin. Otsailean, euskal dantzak eta itsasadarren inguruko jarduerak izango dira nagusi, 500 dantza plaza eta 500 ibilbidea, itsasadarra bizitatzea ekimenekin. Martxoan, emakumeen nazioarteko egunearen harira, erakusketek, musikak eta ekintza komunitarioek Leioaren egungo begirada eta emakumeen memoria jarriko dute lehen lerroan. Apirilean, azkenik, literaturak, ibilbideek, erakusketek eta aurrentzako jarduerek osatuko dute egitaragoa, Leioa txiki eguna eta Leioako begiradak erakusketaren geltoki berria barne. Leioaztar guztiak animatzen dodaz programazioagaz bat egitera, aktiboki parte hartzera eta urteurren hau eurena egitera. Osasun sistema publikoaren inguruko eztabaida oso barneratuta dago egun euskal gizartean, zerbitzu ezberdinen egoera, lantaldeen lanbaldintzak, osasun itun berria, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoaren kasuan. Guztioni utziko diogu gaurkoan, bereziki erizainei dagokien lanbaldintzen inguruan ere arituko gara, eta horretarako Amaikako platora gonbidatu dugu, Amaia Maior, Satxe Sindikatuko idazkari nagusia. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Mila esker gonbidatzen hon hartu izanagatik.
Hasieran, osasun sistema publikoari eutxiko diogu eta galdetu nahi nizuke zein dan egun Euskal Autonomia Erkidego mailan izan dezakegun argazki orokorra, osasun sistema horri dagokionez. Osakidetzan momentu honetan, azken urteotan behin-behinekotasun tasa altua izan da. Beraz, osakidetzan egiturazko plantilla eta errealitatezko plantilla desoreketuak izan delako. Horrek ekarri du azken urteotan EPEak edo lan eskaintza publikoko probak egin behar ditugu eta gero azkenean ekarri du IZ legea, ekarri du egonkortze prozesuak. Beraz, pilaketa izan dugu prozesuak eta horrek eragina izaten du langileetan eta sisteman. Momentu honetan egiten behar dugu EPEak eta emaitzak egin behar dugu, baina horretarako behar dugu sistema. Azken urteotan ere Osakidetzan aldaketa informatikoa egin dute, hautaketa eta horniketa prozesuak kudeatzeko, baina akatsak ematen ditu sistema berri horrek eta eragina zuzena dauka bai kontratazioan, bai prozesuetako kudeaketan. Beraz, alde batetik daukagu prozesuak pilatuta eta bestetik ez daukagu erraztasuna prozesu horiek ebatzeko. Badago azken urteetan halako pertzepzio bat euskal gizartean sistema honek Osakidetzaren zerbitzu ezberdinek okerrera egin dutela, baliabideei eta halakoi dagokienez. Pertzepzio hori zuzena da, zuek uste duzute sistemak okerrera egin duela? Bai, hori erlazio zuzena dagoelako, Osakidetzan gertatzen den edo sisteman gertatzen den kontuak herritarren jasotzen duen artatzearekin, ezta? Eta alde batetik ikusi dugu adibidez lehen arretako mailak aldaketa, kontu hartu behar dugu herritarrentzat lehen arretako maila da zure bere zerbitzu zuzena ematen duen saila, eta horregatik pentsatzen duguna lehen arretako mailaren egoera aztertu behar dugula sakon, ikusteko zein den egoera, eta ildo horretan guk eskatu dugu bere lanbaldintzen aztertu sakona egitea, ikustea zein erizain kopurua daukagun herri bakoitzean, bereziki kontuan hartu behar dugu landare inguruko errealitatearen berri, egoera, eta horretarako aztertu behar dugu, ea zenbat errekurtsoak, baliabide materialak, baina baita gisa baliabideak ere, hartotxe egokia emateko. Horregatik eskatzen dugu erizain kupo bat, hori ondo aztertzeko, lankarga aztertzeko, eta segurazki kontuak azkenean herritarrek nabarituko dute ea daukaten hartatzea hobea izango litzatekeela. Lankarga aipatu duzu eta ez dela lehen arreta zerbitzuaren kontua, baizik eta beste alorretara zabaltzen dena, eta horren inguruan ospitaleetako larrialdi zerbitzuak aipatu nahi nizkizuke, aste arte honetan azareratu duelako beste sindikatu batek elak Gurutzetako ospitaleko larrialdi zerbitzuen kasua, nola 2025an lankarga hori areagotu den eta hartatzea itxaron beharra dutena pazientek eta denbora hori luzatu den. Zuek bat egiten duzute diagnostiko horrekin? Bai, sisteman mailak lotuak daude, ezta? Lehen arretako mailan gertatzen dena, espezializatuan ere eragina zuzena dauka. Beraz, kontuan hartu behar dugu momentu honetan gripearen garaian eta gaunaren ostean gripearen tasa handitzen da, daukagu gizartea kronikotasuna handia daukala, beraz, igual gripea ekartzen ditu beste patologiaren desorekak, beraz, azkenean, asistentzia arreta behar dugu, eta horretarako, herritarrek lehen mailan
zitak ez badaude, edo behar duten asistentzia ez badaude, joaten dira larrialdietara. Beraz, azkenean, sistema guztia nabaritzen da hartatze handitze hori. Beraz, behar dugu sistema gogorragoa prest egoteko horrelako momentuak sortzen diren beharrak konponbide zuzena emateko. Horregatik behar dugu profesional nahikoak izatea, eta ikusten dugu erizainak, erizain espezializatuak, medikuak eta kategoria batzuetan ikusten da profesionaleza. Eta gainera, profesional kategoria horietako profesionalak behar dute egun libre hartu, oporrak hartu, beraz, nabaritzen da gehiago, Gabonetan, Aste Santuan edo udan, profesional horiek hartu behar dituzten, egun libre hartu behar dituzten momentuetan. Beraz, aurretiko plana egin behar du Osakidetzak horren aurrean plangintza egokia izateko. Eta hori bermatzeko behar dugu plangintza zuzena eta behar du giza baliabide nahikoak izatea. Ez justu plantilla oso murriztua, hartatze beharrak handiagoak sortzen diren momentuetan ez dugulako izango langile nahikoa. Erizainen lanari buruz galdetu nahi nizuke orain, datu batzuk eman dituzu, baina baten bat aipatu geldituko balitz, hori zein den egungo erizainen lan baldintzen egoera, aipatu duzu lankarga, aipatu duzu pertsona bakoitza hartatzeko ez dagoela behar bezain bat denbora, baina ez dakit beste zerbait hemen lan baldintza orokor horietan sartu genezake. Kontuan hartu behar dugu arlo askotan txandaka lan egiten duten erizainek, eta horrek oztopoak jartzen ditu lana eta familia bateratzeko momentuan, eta horretan kontuan hartu behar dugu erizainok kolektibo bat da oso feminizatua, emakume tasa oso altua da, eta gaur egungo gizartean zainketak eta lanaren kontziliazio, lana eta familia kontziliatzeko neurriak gehienetan emakumeok hartzen ditugu. Beraz, horrek ekartzen du gero soldata arrakala, eta bere ondorioak dauka. Horretarako guk eskatzen duguna da kontziliazko neurri berriak martxan jartzea. Gainera, kontuan hartu behar dugu ere erizainek beti lan egiten dute heriotza, gaixotasunarekin eta pertsonekin eta bere sentimentuekin, lana, familia, pazienteak, horrek ekartzen ditu higadura potente lan bizitza osoan, eta gero gehitu behar diogu arrisku fisikoak, ala nola arrisku kimikoak, biologikoak, eta horregatik Satzek eskatu du ministerio mailan aurretiko jubilazioa izatea, ordain saria galdu gabe, beste profesionoak dituzten, duten moduan, ezta? Eta, gero, gauza bat da, erizainen kolektiboan hain emakumak direnean eta kontziliazio neurriak hartzen dutenean, sortzen dira ordezkatzeko behar handiagoak. Horrek ekartzen du behar dugula erizain kopuru handiago ordezkatzeko, eta horregatik eta kontratazioa konplikatzen da. Horregatik eskatzen dugu kontziliazio neurri berriak, erizain kopurua handitzea,
eta kontratazio kudeak eta eraginkorragoa. Hori lotzeko eta erizainek oztopoak ez pairatzeko bere egun libre eta bere baimena eta lizentziak hartzean ondorioak ez pairatzeko. Aipatzen ditugun egoera, prekarietatearantz joan daitezken egoera hori dagokienez, badago zerbitzu konkreturik edo badago erizain talde konkreturik gauza hauek bereziki pairatzen dituenik? Orokorrean pairatzen dute erizainek aipatutakoa, baina daukagu arazo bat erizain espezializatuekin. Hau da, emaginak, osasun mentaleko erizainak, horrelako erizain espezializatuak dira erizain kopuru oso murriztua dena. Estatu mailan erabakitzen delako, zenbat urtero, zenbat lanpostu, zenbat postu kopurua izango direla espezializatzeko. Eta horrekin daukagu arazo bat luzarotik eta hau nabaritzen da osasun sisteman. Udan eta aipatutako beste denboraldian nabaritzen da profesional guztien falta, baina batez ere erizain espezializatuen falta. Osasun mentaleko erizainak adibidez badago ordezkatuta espezializatua ez diren erizainekin, horrek ekartzen ditu gabeziak hartatzean, erizain espezializatua ez da berbera espezializatua ez den erizaina, eta bestetik emaginak. Haiek egiten dute lana oso espezifikoa dena, emakumeen arloan, eta ikusten duguna da, murrizten dela zerbitzu kartera. Eta urtean zehar egiten duten beketak adibidez, zerbiz minbiziaren beketak eteten dira, edo emakumeak herri batetik bestera mugitu behar direla emaginarekin egoteko. Berak guk esatzetik eskatzen dugu erizain espezializatuentzat plana izatea eta Eusko Jaurlaritzak eskatzea ministerioari erizain berriak prestatzeko plaza kopuruak handitzea. Aipatu duzu elkarrizketa honetan zehar oso alor feminizatuan egiten duzuela lan. Nagusiki hala izaten jarraitzen badu ere, tendentzia aldaketa bat sumatu duzue txikia bada ere edo berdin mantentzen da? Sumatutako aldaketa izango litzateke igual horri buruz hitz egiten garela, dugula, baina gure egunerokotasunean ez dugu aldaketa handirik ikusten. Oraindik sortzen dira gure profesionarekin lotutako estereotipoak, adibidez, gure irudian, edo gure profesioari ez da berezi duen aintzat hartzen, ez daukagu erabakiak hartzen diren lanpostuetara sarbidea, beste profesioekin gertatzen den moduan, gizartean dago sartuta gure profesioa beti beste profesioen menpean dagoela sartuta eta guk aldarrikatzen dugu gure espazioa daukagun kompetentziak desberdinak direla, guk ez dugula behar beste profesionalen erabakiak bete edo baizik eta taldean lan egiten dugula eta gure arloa desberdina da eta bere kompetentziak profesioaren bereak direla. Eta eskatzen dugu gure espazioa hartzea eta horretarako ezinbestekoa Osakidetzan eta beste mailan eta Eusko Jaurlaritzan horrelako kontuak posible izango den neurriak martxan jartzea. Amaia Maior, mila esker beste behin ere Amaikara etorri izanagatik. Zuek gonbidamenagatik. Mila esker.
Gaurkoan, Erromintxelak taldearen Norkerran Neri abestiarekin amaituko dugu saioa. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldua ahal izateko. Gu ere bihar egongo gara zuekin bueltan, bitartean, ondo segi eta bihar arte. Zergatik ikasi, azteko eskero. Zergatik ikasi, ikasiak oro. Zergatik ikusi, hainbeste lurralde. Hainbat jende.